Aupa, kaixo eta ongi etorri berriz ere gitarra euskarazera. Gaurko bideoa ikusten duzuen bezala nahiko berezia izango da, eta berez ez da nik kanal honetarako nahiko nukeen edukia. Nire asmoa badakizue gitarrarekin lotutako edukia egitea dela, bai tutorial edo eta zuzeneko formatuan Twitchen, eta berez nire asmoa ez da inoiz izan polemiketan sartzea, baina egia esan Twitterren aste honetan gertatu dena eta gero, Twitter eta txioak idaztea nahiko motz gelditzen zaidan, esateko daukadan guztia esateko, eta horregatik pentsatu dut honena YouTubeen bideo bat igotzea dela, eta horrela ni ere desahogatuko naiz eta lasaiago geldituko naiz. Beraz, hasteko kontestuan jarriko zaituztet. Dena Julen Telleriaren apirilaren 13ko txio honekin hasi zen. Ikusten duzuen bezala, txio honetan irratian euskarazko entretenimenduarekin eta kalitatezko musika aukeraketarekin sinesten jarraitzeko 100.000 arrazoi gehiago dituela esaten du, eta baita oporrak bukatzen ditudanean ere, eta ikusten duzue nola jartzen duen 100.000 entzuleko langa hori gainditu dutela gazteakoek. Orduan ikusten duzuen nire erantzuna zein izan zen. Errespetu osoz, pozgarria dela, baina kalitatezko musikarenakin ez nagoela ados, eta entzule bezala asko eskertuko niekela artista kanportarrei ematen dieten tarte hori euskal talde berriei ematea. Eta ikusten dugu Oihan Elizegiren nirekin ados dagoela, eta nik ere aitortzen dut saioak entretenimentu saio bezala oso ondo daudela, eta saioen kontra ez daukadala ezer, baina gazteak ez lukela 40 principales izan beharko eta askotan papel hori bete nahi duela. Orduan Julen Telleriaren erantzuna izan zen azkar erantzungo ligukela, baina oporretan dagola eta bere oporrak errespetatzeko. Nik ez daukat arazorik bere oporrekin, beraz, bueltan bere erantzuna jasotzeko irrikitan negola esan nion. Eta Twitterren hor gelditu zen kontua momentuz. Kontua da, orain dela egun batzuk, Txuma Murugarren artistaren txio bat topatu nuela, non Julen Telleriaren bideo bat zegoen atxikita, eta nire harridudarako, naiz da Twitterren ez nuen erantzunik jaso, bideo honetan bai zegoela erantzun bat nik eta beste batzuk Twitterren egin genion kritika horretarako. Uste dut onena dela bai txioa eta bai bideoa zeuek ikustea. Gazteak 100.000 entzule ditu EGM-ren arabera. Eta lehen da bizi gazte irratia aipatu dut justu precisamente nik bertan egiten dudalako lan. Ze esate baterako etxean jasotzen dugun berria egunkariak titularrera ekarri zuen. Euskadi irratiak 100.000 entzule ditu, eta pixka bat beraxeago. Eta gazteak ere bai. Eta egia da gaur egun irrati generalisten artean 100.000 entzuleko langa hori pasatzea ez dela meritu makala, gainera euskaraz arituta, baina hain demora gutxien horrenbeste biderkatu diren irrati musikaren artean gazteak lortutako marka gutxienez aipagarria iruditzen zait. Horregatik, Twitterren txio bat idatzi nuen. Batetik, gazteak egiten duen entretenimentua goraipatuz, eta hori akaso nik esatea ez da oso zuzena, baina esan dut, benetan ala sinesten dudalako gainera, eta gero bestetik aipatu nuen gaztearen kalitatezko musika aukeraketa. Eta hor pare batek erantzun zidaten eta kaso beste pare batek ere pentsatuko zuen, ai, gaztean kalitatezko musika aukeraketa, ez dakit, Bueno, hoiei bi gauza esan nahiko nizkiek. Batetik, jende asko uste du askoren iritzia da gazteak aukera gehiago eman beharko lizkiekela euskal musika talde berriei eta talde gaztei. Eta egia da nik ere gazteago edo gaztetxoago gainela izan nuela musika talde bat, eta nire Twitter kontuan lehendabiziko txioetako bat justu gaztearen kontra idatzi nuela, ez zuelako gure musika jartzen, ezkintuelako pintxatzen. Eta gero, gaztean lanean hasitakoan eta errealitateaz jabetutakoan ohartu nintzen, guk egiten genuen musika oroar guri bakarrik interesatzen zitzaigula. Alegia, etzela gure familia eta lagun arterik askoz ere haratago iritsi, naiz eta horretarako tresnak izan bagenituen. Beraz, nire ustez lehenabizi gazteak lehenetxi behar luke, interes orokorreko musikak aukeratzea. Gehiengoari gustatuko zaigun musika jartzea alegia. Eta gaur egun, mundu guztian entzuten da The Weeknd adibidez, mundu guztia daki zer egiten duen Dua Lipak eta Miley Cyrusek, eta hori euskal gazteok ere entzun beharra daukagu. Noski, esan gabe doa gurea aztu gabe. Eta gero bestetik, irrati formularen formula. Ez dugu guk asmatu alegia, kantu berak, boladan dauden kantuak gauta egun errepikatzearena hori Euskal Herrian, eta Europan, zer esanik ez Ameriketan, mundu guztian egiten da.
Eta batzuk egozten diote gazteari Los 40ren kopia bat izatea edo. Eta Los 40 erreferentziatzat daukaten noiek akaso... Bueno, behin ja kontekstuan gaudela, pixkanaka nire iritzia emango dizuet Julenek esandakoari buruz, eta nire ustez gazteak orokorrean izan beharko lukeenari buruz. Lehenik eta behin, nola definitu dezakegu interes orokorreko musika? Ze nik ez daukat bat ere argi. Non hasten da jendearen eskaria, eta non bukatzen da komunikabide edo irratien papera. Hau da, zuk aipatzen dituzun 3 artista internazional horiek diskografika erraldoia dauzkate atzetik. Eta marketing lan izugarria egiten dute, mundu osoko irratietan kantu horiek entzun daitezen. Orduan, jendeak eskatzen ditu kanta horiek, ala komunikabideek edo irratiak edo marketingak sortzen du behar hori. Eta horren arabera eskatzen du jendeak musika mota hori. Nire ustez nahiko argi dago. Iruditzen zait puntu bateraino eros dezakedala jendeak eskatzen duela musika hori, baina dudari gabe marketingak eta komunikabide zein irratiek egiten duten marketing lan hori gabe eskari hori ez litzateke hain handia izango. Hala ere, nik hemen esan nahi dudana ez da gaztean ez luketela nazioarteko musikari jarri behar. Baizik eta nire iritzia da portzentaiari begiratu behar zaiola. Hau da, berez hau aztertzeko asmoa daukat eta posible da hemendik denbora batera azterketa hau sakonago egitea eta YouTubeen bideo baten azaltzea, baina momentuz iruditzen zait portzentaia 1/1 dela euskarazko kantentzako eta 2/2 ingeles edo gaztelerazko kantentzako. Hau da, gaztean entzuten diren kantetatik 1/1 euskaraz dira, baina 2/2 beste hizkuntza baten dira. Eta nire ustez alderantziz izan beharko luke. Hau da, ingelesezko edo gaztelerazko kantak 1/1 izan beharko lukete eta euskarazko kantak edo euskal musika 1/2. Baina portzentaien arazo honetaz gain nire ustez gazteak beste arazo larri bat dauka, eta arazo hau litzateke pintxatzen den edo jartzen den euskal musikaren barietate falta. Zergaitik diot hau? Iruditzen zaidalako euskal musikak orokorrean estilo denak edo ia denak hartzen dituela eta era guztietako euskal taldeak dauzkagula, eta hori tier listean ikusi da, eta euskal taldeen abaniko hau baldima da, hau bakarrik ari garela jasotzen Euskadi gaztean. Eta norbaitek esango du, baina hori da interes orokorreko euskal musika jartzen dugulako. Datu batzuk dauzkat hemen zuentzako. Gaur egun denok dakigu irratiaz gain plataforma ugari daudela sarean musika kontsumitu ahal izateko. Horregatik YouTubera etorri naiz euskal talde eta artista ezberdinen arteko bisita konparaketa bat egitera. Olatz Salvadorrek adibidez, bere korapilatzen kantan 187.000 bisita dauzka. Kaik nakaik 75.000. Eta ETS bezalako talde veteranoago batek 1.000.000. Orduan ulertzen dut, bisita asko dauzkatelako interes orokorreko musika bihurtzen direla eta horregatik entzuten ditugula artista hauek gaztean, ezta? Baina beste estilo batzuekin fijatzen baldima gara, adibidez euskal punk oia, Brigade Lokok 700.000 bisita dauzka, Kaleko Urdangak taldeak 800.000, eta adibidez Alerta Gorria taldeak 357.000. Orduan, nire ustez, bisita aldetik talde hauek ere interes orokorreko musika dira, ezta? Hau da, euskal gazteriaren zati handi batek entzuten duen musika da, baina gaztean ez dugu entzuten. Zergaitik. Bisitak nahikoa ez baldin badira, ze beste faktore bete behar du talde batek interes orokorreko musika bihurtzeko. Managerrak izatea? Ze nahiko erakusgarria iruditzen zait, euskal musikako talde garrantzitsuenak, behintzat gaztean entzuten direnak, manager nahiko potenteekin daudela. Orduan horrek ere esan nahi du, paper garrantzitsua daukatela interes orokorreko musika bihurtzean, ez? Berriro ere, marketingera goaz. Bestalde, Julenek esaten du, berak ere izan zuela talde bat, baina gaur egun konturatu dela bere taldeak ez zuela interesik sortu, bere familia eta lagun artetik haratago. Ez zaizu iruditzen Julen gaztean jarri izan balute interes gehiago sortuko lukeela? Logika hutsez. Eta pixkanaka amaitzen joateko, aipatu dugun guztionek euskal musika gintzan duen eraginari buruz hitz egingo dugu orain. Nire ustez nahiko garbi dago bai Julenek eta bai gazteak sortzaile berriei helarazten dieten mezua dela abanikoaren zati txiki honetan mugitzeko. Abanikoaren zati txiki honetan bakarrik izan zaitezkeela interes orokorreko musika. Baina noski, honek abanikoaren beste zatiari izugarrizko kaltea egiten dio, ze talde hauek ikusiko dute beraien musika ez dela interesgarria, zuen ustez,
eta gainera, posible da, euskaraz egin beharrean beste hizkuntza batera joatea talde hauek ikusten dutelako nolabait oihartzuna izateko aukera hobea izango dutela beste hizkuntza batean beraien estiloa landuta. Horrela dauzkagu metal, punk, oi, jazz eta bestelako talde pila bat euskeraz egin beharrean beste hizkuntza batean musika egiten. Eta egia esan ez daukat ezer asko gehiago esateko, nahiko ustua daukat ja barrena, esan nahi nituen gauza gehienak esan ditut, eta gaia interesatu baldin bazaizue, hemen behean utziko dizuet Txuma Murugarrenen Txiorako esteka, iritzi gehiago ikusi ditzazuen, eta bestalde Andoni Ollokiegiren bideo baterako esteka ere utziko dizuet, non euskal musikaren homogeneizazioa oso ondo azaltzen duen. Eta besterik gabe, gustatu baldin bazaizu, badakizu, gustoko dut, arpidetu eta kaka hori guztia, baina gehiago interesatzen zait zure iruzkina eta zure iritzia jakitea, hasi que idatzi dazu hor behean ea zer iruditu zaizun nire erantzuna, ea zer iruditu zaizun Julenen bideoa, eta abar. Eta azken kontu bat, baita utziko dizuet euskal taldeen tier listerako esteka, ikus dezazuen ze handia den euskal musikaren abanikoa. Besterik gabe, urren arte eta aio!